batean maitasuna aldao, Marijuana. Bueno, tartean, paciencia brilla mierda, beste urtetan, Los que se quieren siempre se aman. Paciencia brilla mierda. Los que siempre se quieren, siempre se aman. Qué bonito, Ignacio. María Juana Ugalde, Usabiaga. Eta guain dela zenbat urte ezkondu zinean. 66 urte. Da, nolabait, amatasunarekin batera, emakumeei sartu diguten iruzurrik handienetako bat. Hasierako zorabi hori nik uste dut berdina dela. Oain dela gutxi izan dut zorabi hori, oain dela urte dola, eta berdin bizitu izan dut. Maitasuna sentimentun barrun, sentimentuik adierazgarrina eta fuertena. Beste personakin ondo konpontzea, gaztetasuna pasatzen danean ja beste modua da. Pues gaztetasunean beste sasoi badakuzu, eta orduan, sesuare pixka gehiago, oin desberdina, zati ja adinakin, gauza horik, dana bezala, juten dia, korputza juten da, galtzen indarra eta gogua ere desberdina. Bapateko ere badago ere bai, hasierako boom hori, baina gero gehiago da denborakin, gehiago maite mintentzea ezagutzen dezunean pertsona. Ilusioa, eske oire diferentia da. Ez dezu bizi nobilo zean etikan, intensidade horrekin, eta burua ez dakazu olain ondo kokatuta edo maitasun hoi bere espazio emateko. Gero egia da, beste modu batean bizitzen dituzula gauzak heldutasun batekin, baino askoz lasaiago. Maitasun erromantikoa berdina da gaztetasunean, heldutasunean eta sartzaroan, dalako asmakizun bat. Berdin gaude, esan nahi dut, batzutan ematen dugu gazteak gehala edo esan nahi dut ez dugula, batzutan ez dezu sentitzen daukazula esperientzia hori, batzutan pasatzen zaizu batean eta esaten zu jode. Eta beste gauza batzutarako bai, adinak ematen dizu beste temple bat. Maitasuna hau, betiko ondo bizitzia alkarrekin. Bada egonkorraua, zango banu bezala, egonkorraua, edo maz patxara gehiagokin, ez da berdina maitasuna. 18-20 urtekin, eske Hasi ginen poliki, eta, gero poliki, juten da konfiantza hartzen, eta, hori, ez da hain bezala. Lehenengo egonean, ez. Ignacio! Presente. Zenbat urte dazkezu? 90 y... Cien hacer. 99. Nun ezkondu zinean? Hemen mila bonan. Zeinekin? Apaizen ez guazen izena. Don Roman izatezan orduan, Don Roman. Baina zein da zure senarra, zeinekin ezkondu zinean? Honekin, Jose Ignazioekin. Nolabait, bere postasunarekin posten zara, bere minarekin mina daukazu, eta bestu nahi dezu. Gero, intentsidade desberdinak egongo dira, erlazioen arabera. Eta momentu batean, zu konpartitu dezakezu norbaitekin denbora gehiago, pixkat gehiago, bestera batea. Baina, historio hau de maitasuna betirako erromantikoa, bizi behar dituzula ez dakize tximeleta, ez dakin nun, izan behar dula match bat dezunetzako, hori gerta daiteke atxalde batian, baina hau denboran mantentzea da tortura bat. Ni seminarrakin ibili nintzen 7 urte, ezkondu aurretik, eta Damasko ezkonduta 58 urte. 59 hilontan. Lehen izatezan, nizumarran bizitzen nintzen, eta orduan neotezan hilean behin, orkestina bat jotzezunan, arkupe batzutan, oin diorez egiten du.
Zer gainak, kendu espaldin badu ebintzet, eta bueno, dugu igandeta jote ginen dantzara, eta han ezagutu ginen. Musuka ordu netzan iten jendean aurrin. Eskua eman bai, baina musuka ez. Hori dana eskutuko gozozan. Bueno, gaurko enean, ez do koloreke, lehendikan honea. Maitasun zehoi, fizikoi edo hoi, etxian gehiago kanpoan baino. Kanpoan ez dako inungo problemi, eskutiko edo maite zaitut esateko baino etxian gehiago. Gure intimidadian gehiago espresatzea gure sentimentu. Musuketa ematen altzeate, zuen arten, musuk marihuana. Noz beina. Bueno, gu gaztia ginean musu bat emateko jute ginean burnuzi behaino, Bai musu ematen. inork ez ikusteko. Eta guain? Eta bat, bueno, guain atxkide nahi deunean ordun, Ez guza eman. azartzean nian orkonpon. Gaztetan beste pertsona bat aukeratuko zenuke edo Ignazio aukeratuko zenuke berriro. Bueno, bueno, bestek ez naukan gainata, baina bai, Jose Ignacio egin. Beak asko izan ditu. Ni kandia ia. Orduan zu berdina, eta Ignazio zu berriz marihuanakin ezkonduko zinean. Ni bai. Nik ikusten den dela, bai, akordio bat, kontratu bat bezala, ez? Orduan, baino jakinda, eta noski kontratu horretan zerbaitek fallatzen badu, kontratu hori apurtu egin behar da. Ezin dana egon ere, ez, bale, kontratu bada, ja, bai, eta sufritzen ari naiz, ez da sufritzeko. Orduan, bueno, pues kontratu horren barruan, egon zaitezke eta da, ez dakit, pues elkarbizitza atsegin zoriontsu bat. Bea, claro, karakterrez diferentia gea. Ni naiz más, hola, más impulsiva edo... Eta bea da oso patxarozua eta aportatzen pila bat. Osea, estabilidadia, bea oso kariñosua dan bezala, ni naiz igual zakarragoa edo dakit nola. Eta maitasuna adierazteko era ezberdinak dazkau pixkat. Baina gero dena, osea, ez da normala denak egotea lo egiten oe berdinean. Bizitza osoa, pixu berrietan oraindik egotea logela nagusia, non sartuko da oe handi hori, demora guztian zure bizitza osoan beste norbaiten ondoan lo egiteko. Eta karo, azten dia bikoteak edo bizitzen ari dan jendea gela desberdinak aukeratzen. Eta hori oraindik da como... Ui, no. Ni oso pegajosa naiz. Ni oso... Bai, nik beti izan du naizola eta orain ere, ez dakat problemari. Beti gustatzen zait maitagarri izatean ere bikoteakin, osea ez dut begiratzen hori. Ni 18 urtekin juten izan fraisoroa umian kasakuna, hori da, kasakuna. Eta orduan zauden kasakuna, ni 18 urte bitula, pues igualen gozian 50. Ume, pues, monjan arduran zauden umiak, zian ume txikik, lau bozeien. Eta juten izan pixkatan launtzea. Eta nahi gelditu zitzaiana umiai danak nola biltze zitzeskian nere gana, eta eskatu, pero a voces, heldu itxezien, eta musuak, gauza politiak esan, osea, umeaiek ze maitasun falta izugarria zauke. Maitasuna eman berzala, ez familikoa bakarrik, behartu nahi. Gerta daiteke, bikote hori balin bada ez da sendoagatik, baina ondo konpontzen da, orduan agertzen dira umeak, nire kasuan 2 batera, orduan nolabait egiten zaitu, egin dezake batu. Osea, daukazu etxai amankomun bat. Asko maite dituz nire ume. Maricona, mucho amor. Ignacio, eta
Hori Horregatik gaude bezala. Hau.